etorkizuna gaurdanik eraikitzen dela diogu. Askok eta askok atzo egindako lana oinarri hartuta. Ibilbide luzea egin du gure herriak hezkuntza sistema propio baten bidean eta 11 izan dira hau helburu garatu diren dinamika ezberdinak. Guk uste dugu modu eraikitzailean gure eskubide kolektiboak defendatzeak eta aldarrikatzeak merezi duela. Lomce gelditu behar dugu eta gure hezkuntza sistema propioa eraiki. Aurreko ikasturtean lege honen ondorioak aztertu, alternatibak proposatu, nahi dugun hezkuntzari begirako proposamenak osatu eta ekimen mobilizazio ugari burutu genituen. Maiatzean, aurkeztutako gure gidaren lehenengo zirriborroari hezkuntza komunitate eta herritarrok egindako ekarpenak gehitu dizkiogu. Dagoeneko ikastetxe guztietara zabaldu dugu Lomceri aurre egiteko eta hezkuntza sistema eraikitzeko lantresna baliagarria izatea espero dugun gida. Orain, zentro, eskualdeka, herri zein auzoetan, gidak propioak garatzeko faseari ekingo diogu, bakoitzaren errealitateari egokituta norabide berean. Hasieran esan moduan, hezkuntza lehentasun soziala izanik eta herri baten garapenerako gakoa, ezinbestez hezkuntza komunitate eta herritar ororen inplikazioa eta konpromisoa beharrezkoa dugu Lomceri aurre egiteko, bere aplikazioa ekiditeko eta nahi dugun hezkuntza guztion artean eraikitzeko. Horren adibide izan nahi du gaurko agerraldi honetan deialdi hau hezkuntza eragileez gain ikastetxe, herri eta eskualde ezberdinetan sortzen ari diren hezkuntza plataforma ezberdinekin batera egiteak. Beraz, bide honetan lanean aritzeko prest den pertsona eragile edo eta erakunde orori eskua luzatu eta dei egiten diogu norabide honetan batera lan egin dezagun. Uste dugu mobilizazio hau abia puntua izan behar duela. Konpromisoak hartzeko garaia da. Guztiok, bakoitzak bere arduren arabera. Lomceri gure ezezkoa adierazteaz gain, hau ez aplikatzeko konpromiso zehatza hartuko dugu eta gure hezkuntza eredua eraikitzeko bidean urratsak emateko hautua egingo dugu. Guzti hau maila pertsonalean hasi eta modu kolektibo batean garatu ere.